Eskoriatzako bibliotekak herriko eragileen erakusketa antolatu dau Bizipost elkartearekin batera, eta herriko eragileek egiten dauen lana aitortzia izan daunen helburua, eta horregatik hemen Eskoriatzeko liburutegian erakusketa bat antolatu ekainaren 8 arte ikusgai egongo dela. Alaiz Mendieta erakusketa honen antolatzaileetako bat izan zarena, ezta? Ze moduz eta zer da Bizipost, lehenik eta behin? Bai, Bizipoza, elkarte bat da, elkarte txiki ezberdinez osatuta dauna, eta apur bat Euskal Herri mailako ikuspegi gisa dauko, eta gisa igual zentratzen dela pixka gehiago edo gaur arte behintzat ez, Gipuzkoa sakon horretan igual auki dagoela hori hartzun gehiago, baina poliki-poliki, baina urte eta erdi Fagorrek musotzan Bizipoza elkartiai diru laguntza bat, eta diru laguntza hori aprobetxagoaz, Txatxilipurdi arduratu da pixkate Bizipoza de bagoienan lurreratzeko. Esan moduen Bizipoza da elkarte bat, elkarte txikiz osatuta dagoena, eta pixkate arduratzen da ez, Euskal Herriko eragilei eta ertzetako gaixak lantzen dituzten eragilei, apur bat, bez bat emun, saretze lana ez, aterkin lana itxe horretan. Eta, oin lurreratu du bazken urte eta erdixen debagoienan, eta, gure lana pixkat izan da bebai ez, berdina, baina apur bat ez, Bizipoza debagoienan bebai ez, ezagutaraztia, elkartia bera, eta gero herriko eragilei bebai, aitortzatxo bat itxia, debagoienan edo herrixan herri. Gero hor bai dago beste tresna bat, Bizipoza eskola dela tresna pedagogiko bat, eta tresna hori aurkeztu dugu ikastetxeetan, aurkeztu dugu hezkuntza formaleko esparruetan, eta tresna bat ertzetako gaiak lantzeko baliabideak dauzenak, eta oso praktikoa izan aldana, pedagogia. Zer dela eta erakusketia hemen, Eskoriatzeko liburutegian? Bai, liburutegiko langileekin batera, pentsetan gabitzen ez, zerren genka eporxikate Bizipoza eskoitzara lurreratzeko, eta justu eurak beha hasi berri erakusketak itxen herrixan, liburutegixan, orduan, eurak eta proposatu zuzkuen, ia ondo ikusten gauen herriko eragileak, apurra lurreratzeko eta ikustarazteko bertan erakusketatxo bat itxea, eta guretako aukera politxea zen, azkenien guretako helburu bat badalako bebai, ez? Bizipozan helburu bat badalako bebai aitortza bat itxia, zelako lana itxen dauen ikasturte osoan ziar, eta leku baten mutia bebai herrixen, eta bauxe izan da moduetako bat. Zerra geri da hemen, zer daukogu ikusgai? Bai, hemen ikusten duzuen moduen da apur bat herriko, pixkaderenko kokatzen dau Bizipoza zer dan, eta gero herriko elkartiak zeintzu dien, eta pixkat euren azalpena apur bat zerritzen dauen zer elkartean, eta gero zerritzen dauen darondako mundu bat sortzeko. Ez dut aipatu, baina Bizipozan lema bada ez, guztiontzako, munduak guztiontzat beharko luke, eta zalantza barik eskoitzako eragile danek ez, eta erregintzatik danek itxen daue guztiontzako mundu hobe baten alde, hortan da bitzez, lanien poliki-poliki, eta hori aitortzatxo hori itxea gure gauen, eta hemen islatu dugu. Eta azkenik, Alaitz, herriko eragileek zer nolako lana itxen daue hemen Eskoriatzan? Bai, hori esan dutena ez, bakoitzak beretik, bakoitzak bere interesgune edo bakoitzak aportetaia daukone horretatik, emuten dut zarrixai bestelako begirada bat, eusko zapek ez, badoi ez ja urte mordo bat lanien edo bakoitzak dauko bere esparrua, baina danek aportetan daude begirada ezberdin bat, aniztasun bat, laxen ez, zurekin berbetan hori ez, guztiontzako mundu bat sortzen bakoitzak bere txikitasun horretatik eta bakoitzak eragitia daukon esparru horretatik. Ekainaren 8 arte ikusgai egongo da erakusketa Eskoriatzako liburutegian, eta baukozu beste proiekturik esku artean? Ez, eskoitzan bertan ez, bukatuzat emuten dugu eskoitzako ibilbidea aurtengoz behintzat, eta hori aurreko ostirali maiatzak 22 gaztelekuak eta ludotekak arteko elkarlanien, jinkanatxo bat ingauen, herriko eragileak ezagutu, txoko ezberdinak ezagutu, eta gero Bizipoza eta aniztasunan inguruan hausnartu, eta baitxa ez, aberrezkoitza guztiontzako herri badan
horren bueltan hausnartu eta bakoitzak bai zerrin gehinken nandako herri bat sortzeko edo nandako herri seguru bat sortzeko bide horretan. Gero egisa bai, baiarako ikuspegi gisa daukonez biziposak, ekainak 16an agerraldi bat, olako bizipos egun bat antolatu duela Arrasaten bertan, eta hor egongo di, jolatzak, ekitaldi txikitxo bat, eta porrotxbe etorriko da, biziposako elkartian porrotxbe bada eragiletako bat eta mugitzen da bilen bat, eta bera izango dako gonbidatu berezi bat, orduen bolaxen. Eta gero horrekin jamungo gauen pase bukaera bat. Dokumentaltxo bat bai sortu dugu, azkeneko urte eta errixan indouen landana islatzen dagoena bertan, eragile danekin, eta horixe. Ezatia guzti hau izango zela egin, eragileak eta ikastetxiak espazien preste egongo, eta oso eskertuta gauzela. Oso ondo laitz, oso ondo junda dira, eta animo, bideakin. Oso ondo, eskerrik asko. Bizipos elkartiaz gain, Eskoriatzako bibliotekak antolatutako erakusketa izen da, eta Eskoriatzako liburutegian bertan, Olaia Benito, hemengo langilea, zer esango zinun zabitzila zer da eskuartian dauko zuena, eta ze ekimen zabitzia aurrera eramaten izan be, nahiko mugimendu handixa dabil egoten hemen liburutegixan azken aldi hontan, ez da? Bai, ikasturtian zehar, tailer eta ekimen desberdinak antolatu ditugu, alde batetik xake ikastarua, urteroko solasaldi eta tertuliak, Monika Libak eta Mikel Albizu gidatzen dituztenak, ludotekako erabiltzaiekin behin izen ditugu tailertxo batzuk, eta saiatzen gare mailegu zerbitzuaz gain beste eskaintza bat planteetan eta hortan gabitz. Eskoriatza herri txikixa badabe, hemen mugimendua dau eta harritzeko zehoze da, inbeste ekintza antolatzen dituzuela egunerokotasunean, mugimendua hemen ikusten duzue badagoela? Bai, antolatu ditugun ekintzetan eta oso harrera positibua jaso dugu eta ikusten dugu jentian parte hartzia handixa dela eta mantentzen dela, betiko ekintzetan mantentzen dela parte hartze hori eta berrixetan jente berrixa animau da eta hortaz gain indala urte bete inguru edo hasi gitzen erakusketak antolatzen eta jaso duen feedbacka edo oso positiboa izan da eta jentiak eskertu izan dau herriko sortzaileei espazioa emun eta hau izan da izan lan horreik ezauketako leku bat. Ze onura esango zeinuke daukola liburutegiak herrian? Nik esango nauke kultura danon euskura jartzen dauela eta liburutegi zerbitzua gaur egun maileguaz gain edo liburuetatik haratau beste zerbitzu batzuk eskaintzen ditula, izen informatika, ikasteko espazio bat, tailerrak antolatzen ditugu, esan dutzuten moruen, eskanerra dauko, fotokopiak eta bestelako zerbitzu batzuk eskaintzen ditugu. Orduen nik uste dut azkenean jartzen dauela hori kultura danon eskura eta horixe. Garrantzitsua herri batek gaztienetatik hasita aukerak eukitzeko kulturki garatzeko, ezta? Bai, guztiz, izan deixen espazio seguru bat gure dauen handako liburu hartzia edo ikasteko espazio bat bier dauen handako edo bestelako zerbitzu bat bilatzen dauen handako, bai. Hemen atiak zabalik eukiko dituzue, ezta? Bai, guztiz. Oso ondo, Laia, oso ondo junda dira eta jarraitu lanian. Eskerrik asko.